Koroa honek, goratzen dit aspaldi, nire aitonak kontatutako istorio bat. Kontatuko dizuet. Fijatu bazarete, bi txakurrek, kalea topo egiten dute bakoitzean, beste zer baino lehen, zeitzen dute. Elkarri, uskia hau, usaintzen diote. Badakigu zer dan uskia? Ipurdiaren zuloa. Ba hori egiten dute. Eta segurazki, ni bezala, galdetuko zarete, ze dela eta, zergatik egiten dute hori. Kaka usaina, gustatuko ote zaie, txakurrei. Lehen esan dizuedan bezala, nire aitona kontatu zidan, ohitura arraro honen arrazoia. Eta gaur nik zuei kontatuko dizuet. Baina, sekreto bat da, mesedez hemendikan, ez atera. Bueno, duela urte pila bat, erreinu bateko gizon eta emakume guztiak bildu ziren erregea hautatzeko. Bueno, erregea hautatzeko esan dudanean, igual izan beharko nukeen erregeen hautaketa txalotzeko. Dano dakigun bezala, erregeak eta erreginak ez dira hautatzen. Erregeak izatez errege baitira. Naiz eta besteak ez jakin zergatik, baina erregea dira, eta punto. Bueno, hori beste gauza bada, beste historia bada, beste egun batean kontatuko dizuet. Asuntoa da, erreinu hartako txakurrek, erregenen hautaketa ikusi zutenean, haiek ere hasi ziren pentsatzen. Eta guk zergatik ez dakagu erregerik. Eta, erabaki zuten, erreinu hartako txakur guztiei deitzea haietariko bat erregea hautatzeko. Ezen hautagairik falta izan, denon nahi zuten izan erregea. Lehenengo hitz egiten, mastin handi bat izan zen, hor agertu zen. Lagunok, txakurren artean, ni naiz txakurrik indartzuena. Beraz, ni izango naiz zuen erregea. Eta beste guztiaz, ez da pentsatu ere ez. Bai, oso indartsua zea, baina gehiegi jaten dezu. Eta guk ez dugu errege jatuni behar. Hori ikusita, bigarren txakur bat aurkeztu zen. Kaso honetan, pastor aleman bat. Hor, agertu zen, lagunak, dakizuen bezala, ni naiz txakurri jakintxura, oskarrena. Nire ustez, niri dagokit izatea zuen erregea. Eta danuk, ez da pentsatu ere ez. Bai, zu oso jakintxua zara, baina oso arreputza ere bai. Eta guk ez dugu errege arropotxu behar. Bueno, hirugarrena hitz egiten, dalmata bat izan zen, dalmata eder bat izan zen. Hor agertu zen. Lagunak. Dano dakizuen bezala, ni nahi txakurrik ederrena. Orduan, ni izango nahi zuen erregea. Zu, ederra bezain ergela zea. Eta guk ez dugu txakur ergeli behar. Eta horrela. Banan juziren aurkezten eta baztertzen. Txakur guztiak. Saltxitza txakurrak luzegia zirelako. Zerako gorputza raroa. Mesedez. Zein gehiago etorri zen? Jaskiak. Ez darez. Oso lotxatiak eta oso sosoak. Ez. Dobermanak kontrakoa, Jose genio txarrekoak. Ez da pentsatu ere ez. Total, azkenean ezin izan zuten hautatu erregerik. Halako batean, hor zegoen txakurrik zaharrenak zera esan zuen. Lagunok, nire ustez, txakur guztiak, berdintzen gaituen, gauza bakarra, danok, jan eta kaka egiteko beharra dakagula da. Beraz, hemen egongo baliz, txakur bat, kaka egin, eta hala eta guztiz bere euskian usain hona ba, balitz? Hori bai txakur berezia,
errege izateko modukoa. Beraz, izan dadin erregea, bere euskian usain ona dakan txakurra. Imaginatu dezakezu, txakur guztia, esaten duen, baina azkenian, onartu zuten. Claro, ze gertau zan, urrengo segunduan, txakur guztia, alboan daukanari, uskia usan, por Dios, eta hor egon ziren orduak eta orduak, uskiak usaintzen. Ez dakit sinestuko didazuen, baina ezin izan zuten usain honeko uskirik. Ezin izan zuten. Nahi baduzu egiten dugu hemen froga ba, jarri binaka eta hasi elkarri ipurdia usaintzen. Baina haiek ezin izan zuten. Baina, ez omen zute amore eman. Eta gaur egun ere, errege bila dabiltza. Horregatik, bitxakurrek, kalean topo egiten dute bakoitzean. Beste zer baino lehen, elkarri uskia usaintzen diote. Nire aitonak esan ez bazuen ere,